Sari honak 3. posta lortu duzu. Bai etapa, baita ere Gipuzkoako itzulian. Irabaztera etorri zinen, ez duzu irabaztea lortu, Eko Alvarezek maila handia irakutsi du, baina euskaldun artean bigarrena izan zea, ez da gutxi. Nola junda itzulia zuretzat? Bai, egia esan urte guztiko helburu nagusia zen, Gipuzkoako itzulia. Eta lehen urtetik arantzak kendu nahi nuen, aurten ondo iteko. Eta hasieratik nahiko aurren ikusi nintzen, bai egia esan, Hector oso indartsu etorriala, baina gu euskaldunak ere bai maila oso txukunen ibiliga, bai euskaldunak eta nafarrak, eta bai eneko errasti eta olako jendeakin ganekun maila oso txukuna matea naukala. Eta bai azkeneko etapa honetan garaipena eskutatik juntzaigula, baina enekotan nik uste maila oso txukuna mandeula, eta nahiz eta garaipena ez lortu, sailkapen nagusiko 3. postoi lortu dugu, eta oso pozik hortik, alde hortatik. Gaur ibilbidea erasora pasatzeko gonbite argia zen. Egia esan oso aproposa zen iesalditako, eta eskerrak eman nahi diot talde guztia egindako lanagatik, batez ere Igorrei, gaur Rikara arrizko hankak irakutsi ditu, eta berari esker gaur nik 3. posta lortu sailkapen nagusi. Zorionak. Mi esker.